Ez alditzaizuke arraroa irudituko pertsona helduren bati hori entzun izana, ez dakit, atzo bertan. 2005 urte asko dira topiko batek indarrean jarraitzeko. Estereotipoak desegiteko modurik onena da benetako informazioa, zurea. Informazio hori edukitzea funtsezkoa da Nafarroako gazte guztientzat baliagarriak diren programa, zerbitzu eta jarduera berriak bultzatzeko. Zerk kezkatzen zaituen jakitea, zer behar duzun, zer planteatzen duzun, zer irudikatzen duzun, baina zuk konta dezazula. Eta zuk, oraingoan zure iritzia ona da. Zurekin, Nafarroa gazteagoa egin nahi dugu. Zure bizitza eta gazte gehienen aukerak hobetzeko estrategia eraginkorra. Zuk parte hartzea nahi dugu, eta interesatzen zaizkizun gaien inguruan eta bizizaren herritik edo hiritik egin dezakezu. Zurekin kontatzen dugu. Idatzi juventuzabildua@navarra.es edo deitu 848 42 39 00. Kontuan hartuko zaitugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.